Eguerdion, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hasiko naiz aurkezpen txiki bat egiten. Hemen gaudenok, danak abokatuak gara, gure artean egon behar zan ere Inigo Iruin, baina gaur epaiketa bat zeukan Madrilen, eta deitu duzu barkanen askatzeko eta esateko, naiz eta bera jarrita egon, partaide bezala prentsa horretan ezin izango zuela etorri. Besteak, nire eskerretik hasita Aizea Ziluaga, Arantza Zulueta, Kepa Landa, Iñaki Goioaga eta Ainhoa Baglietto, eta ni Jone Goirizelaia. Esan dudan moduan danak abokatua gara, eta batzuk eta besteak parte hartu dugu azkeneko Audientzia Nazionalaren aurrean eta Espainiako Tribunal Gorenaren aurrean azkeneko azken astetan egin diren epaiketa guzti horietan. Batzuk prozedura penalean defentsaritzen eta besteak prozedura zibila, ilegalizazioaren prozedura horretan defentsa egiten. Eta gure ideia da, gaur, gure iritzia plazaratzea, kontuan izan da gertatu dana, kontuan izan da naiz eta defentsa eskubidea aurrera eraman, guk planteatutako gauza guztiak edo gehienak ez direla onartuak izan, eta sententziak guztiok dakizuen moduan atzera bota dituzte egindako alegazioak, eta sententzia guzti horietan, beste gauza batzuen artean, ilegalizazioa burutu dira, elkartze batzuenak eta baita ere partio politiko desberdinak. Orduan, gure balorazioa juridikoa izango da, baina egia esan da sententziak ez direlako bakarrik juridikoak izan, gure balorazioa ere tarte bat politikoa izango du. Balorazio horretan hitz egingo dugu Kepa Landa, Iñaki Goioaga eta ni neu, eta hori zen gaurko prentsaurre honen asmoa. Lehenengo eta behin esan behar duguna da, egia esateko prozedura guzti horretan argi geratu dela guretzako sententzia horregaz ez direla kontuan izan benetan epaiketan gertatu dana, eta hor agertzen diren gertaerak ez direla ez delituak eta ez konkretuak. Hau da, aipatzen dira gauza desberdinak, baina ez da benetan aztertu, benetan ikusi prozedura horretan egondan guztia, eta hori gero ez da isladatua izan. Bestetik, ikusi izan duguna da, prozedura guzti horretan ez dira egin ikerketak eta ere gutxiago epaiketak talde armatuaren aurka joateko, edo talde armatuaren ekintzak aztertzeko, edo horiekin lotuta dauden hainbat gauza desberdinak legalidadetik ikusita. Gure ustetan oso argi geratu izan dena da, hori kontuan harturik, bakarrik jarraituak izan direla idei politikoak. Eta hori izan da, epaitu izan dena. Idei politiko konkretuak eta lan egiteko modu konkretuak. Hori da, epaiketa horretan ikertua izan dena eta horren ondorioak sententziak egin dira. Eta hori esan da, ikusten duguna da, hori egin dela helburu konkretu batekin. Eta helburu izan da, gehien bat, balortzea Euskal Herriko gizartetik, kentzea edo desagertzea espazio politiko konkretu bat, idei politiko konkretu batzuk eta pertsona konkretu batzuk. Hau da, nahi izan dutena, eta hori esan dute sententzia horietan, nahi izan dutena da, modu batean edo bestean, ekintza politikoak bertan bera botatzea. Horien aurrean esaten danarekin, ekintza politiko konkretu horiek ezin dira aurrera eraman. Baita ere, ikusi izan duguna da, ikerketa honetan hasi izan holako izen konkretu bategaz, gogoratzen baduzue, hasi zirenean epaiketa honek zegoen
eta ekin, gero eta ekinkas, gero eta orduan orain bukatu da horako izen handi bategaz guretzako eta dozen pertsonentzako guztiz zaila dela hori esatea, baina azkenean dagoena da organizazio bat izen oso handiarekin. Eta irakurtzen baldin badugu sententzia horietan agertzen dana, iragartzen ari dana da pertsona konkretu gehiago sartuak izango direla beste prozedura batzuetan eta beste operazio batzuk egongo direla eta beste epaiketa batzuk egongo direla. Eta guk ikusita gertatu dena epaiketa horietan argi daukaguna da. Bardin da epaiketan, ahozko epaiketa horretan gertatzen dena, sententziak idatzita daude. Bardin da legalidadeak zer esaten duen, sententziak idatzita daudelako. Forma mantenitzen da, izten dute ara joatea eta probak aurkeztea, baina gero ez dira kontuan hartzen. Eta hori argi eta garbi esan nahi dugu. Ikusten duguna da, estatu arrazoia dagoela, eta epaiketa horretan hori isladatzen da. Eta estatuak esaten duena, gero idazten da eta gero bihurtzen da epai judiziala. Gure ustetan, kasu guzti horietan argi geratu dena da, polizia eta guardia zibilak direla benetan sententziak egiten daudienak, ikerketak egiten dira beraien eskutik, eta sententziak baita ere egiten dira beraien eskutik. Eta hori guretzako oso grabea da, sententzia guzti horietan dagoela oso tarte handi bat non bakarrik kontuan izaten diren txosten polizial horiek. Eta hori ere salatu nahi dugu, epaiketa desberdinetan txosten polizialak ez dira orain arte inoiz berez, eta horretarako jurisprudentzia dago, eta legea ez dira inoiz berez proba izan. Proba gehiago behar dira, eta kasu honetan horrekin bakarrik sententziak emoten dira. Eta hori ikusita beste ondorioa. Defentsaren papera ia testimoniala da epaiketa guzti horietan. Horregaitik ikusita gertatzen ari dena, pentsatu dugu oso importantea zala erreflexio hau plazaratzea, hau kontatzea eta esatea gizarteari zer gertatzen den, eta ez bakarrik prentsa horren bidez. Pentsatzen dugu hau ere kontuan izan behar dute gurekin lanean egiten diren beste abokatu batzuk, eta hori ondo ikusi da kolegio honetan, Bizkaiko kolegio honetan, eta horregaitik antolatuak izan dire jardunaldi batzuk, datorren 24an eta 25an Bizkaiko kolegioan burutu direnak, eta gaia izango da defentsa eskubideak eta salbuespen legide eta auzitegiren aurrean zer egin edo zer baloratu. Antolatuko dugu Bizkaiko kolegioak gurekin batera eta baita ere parte hartuko dute AED elkarte, Europako elkarte bada, abokatuen elkarte, eta baita ere eskubideak Euskal Herriko abokatuen elkarte ere bada. Konbidapena hemen luzatzen dugu nahi duten guztiak eta interesadekien guztiak parte hartzeko jardunaldi horretan, eta baita ere esan behar duguna da hori publiko egingo dugu beste modu batzuetan. Gure intentzioa da jardunaldi horretan jendea etortzen da jende guzti horrekin erreflexioak egiteko eta ikusita horataratzen dena beste ekimen batzuk planteatzea.